Reala, zuloan dago bete-betean eta ez du irteteko modua aurkitzen. Ja ez dakigu Sergio Franciscorekin izango den edo ez, ze gaurkoa ikusita benetan zalantzat dauzkatela Markel. Bai, gaurkoa benetan erabaki bat hartzeko modukoa izan da. Realak ezin du, ez dakit irudi hau erakutsi, ze badakigu zetaz dan kapaz, eta gisa esan da ez dakit ziklo aldaketa bat behar dugu, baina guztizko aldaketa, ez, uda hontan eukidoguna, ez? Hori nuan esatera, ziklo aldaketa udan eman behar zen, konfiantza jarri genuen bai guk eta bai direktibak ziklo aldaketa horretan, Imanol atzean utzi eta Sergio Francisco hartu, baina ikusi da, pasaden denboraldiko eta Reala orain arte izan dena, ez dela bat ere aldatu eta are gaizkiago dagoela orain momentuan, taldeak elektroshock bat behar du eta nik neuk ez dut ikusten gai Sergio Francisco hori egiteko. Honek ez du esan nahi Sergio Franciscorena dela errua 100%, bere erantzukizuna badu eta hori ere esan egin behar da, ze bera da entrenatzailea, baina arazoa lehenagotik dator eta arazoa handiagoa da bera baino. Bai, kontua da azkenean ikusten bauzu plantillaren kostua Eustoldigako 5. dala, gitxi gora bera postu guztixak ondo, konponduta daude ez, osea, badau ekipua, ez dakit Europara iristeko, baina behintzat, lasai asko, liga amaitzeko. Orduan hau esan da, gisa da Sergio Francisco, xakeko fitxa hauek mugitzen dituen pertsona dala. Honek ez du esan nahi bere errua dala 100%, baina egisa da, erresagoa dala pertsona bat kaleratzia, 15 jokalari kaleratzia baino ez, hori da kontuan azken finean. Eta errazagoa da, kanporatzea orain, agian taldeari oraindik buelta eman alzaionean, beranduegi izan baino lehenago. Orain arte datuekin saiatu gara saltzen Reala izan dena, 25 eta 6 liga honetan, pixka bat objektiboki aztertzen saiatu gara, taldeak ze indargune eta ze ahulgune zituen, baina gaur ez zaigu irteten hori egitea, ze azkenean hau ja sentimenduz egindako bideo bat da, sentimenduz ateratako hitzak dira, eta hemen ja ez dute datuek balio, taldearen jokoa hobea edo txarragoa izan daiteke, baina hor fondo-fondoan ikusten dena, ondo-ondoan, ez da bat ere ona, ez da ona. Itxura txarra dauka. Ez dakigu aldagelaren babesa galdu duan ala ez 100%, baina ikusten dugun Realak ez du ideia nagusi bat, ez jokatzeko estrategia bat, azkenean 11 jokalari ateratzen dira, eta kesa lo que sea. Azkenean hori ari gara ikusten azkenengo partidetan, gero beste hainbait zenbait erabaki daude kontuan hartzekoak, adibidez, partidaren amaieran ikusi Korrotxan egarrez, eta beste zenbait jokalari, egisa esan da frustrauta, eta benetan pen handiz, eta gero ikusten dugu jokalari bat, barrezka. Orduan, kontu handiz euki bardo, kontu handiz ibili beharko da entrenatzaileak gauza horietan, gaur karrik ikusi dugu adibidez, Umar Sadik ez, baina ala eta guztiz ere, ez diogu altura horretan ikusi, eta egisa esan da, ontsaipatu esun bezala, une honetan esperientzia duen entratze bat behar dugu. Ez dakit entzun dituzun Mikel Oyarzabalek partida ostean esandako hitzak, baina iruditu zait entzutea zerbait esate zuela esperientziaren inguruan. Si algunos de estos jugadores del equipo no tienen experiencia en este tipo de situaciones, imagínate el entrenador. Eta horrek asko esaten du, ez? Hemen aldagelako egoera ez da erraza, ze azkenean entrenatzailearen konfiantzarekin kontatzen ez duten jokalaria dituzu, adibidez Odriozola eta Sadik irtera bilatu zutela udan, beste jokalari batzuk ikusten da zelaira irteten direnean ez dutela 100% ematen, beste jokalari batzuek ematen dute 100%, baina beraien kalitatea ez da nahikoa benetan zelaian hori emaitzetara bihurtzeko, eta gero daude beste jokalari batzuk, pixu guzti horrekin irten behar dutela aurrera, eta orain momentuan ez direla gai, ez? Orduan, hor arazo asko eta gauza asko batzen dira, eta entrenatzailea da azkenean ikusten dugun aurpegia, baina hor ondoan zerbait gehiago dago.
Bai, jokalari gaztiak dia orokorrian, ez dakit median ono egongo da, baina hogeita lau eta bost urte tartean egongo da. Baditzugu zutabe nagusi batzuk, bai Alex Remiro, bai Zubeldia, bai Oyarzabal, baina beste batzuk beste askok aurrera pauso bat eman behar dute, eta hau gertatzen ez baldin bada, norbait etorri beharko da, zaplasteko hori gaizki esan da, ematera ez. Azkenean urrian gaude, iraileko tramo hori eman diogu Realari espabilatzeko eta ikusiko dugu berdin jarraitzen dugula. Orduan, aurrera jarraitzu ezian, hobeto orain aldatzia, eta aurrera paus hori geroz eta lasterrago bilatzia. Lehenengo zatisa aipatzen badugu, jokoa orokorrian Realaren zelaian egon da, osea Realaren hanketan, egitxazan da gaurko partidan, Realaren zelai erdisa ondo ibili da, baina Bryson eta aurreko linearen arteko konexiorik ez da egon. Osea, ez ditxu ikusi 3-4 pase segidan, gisa Barrenek baso zein duala, baina eskubitik Gedesek lehenengo zatixan eta Kubok bigarrengoan, min gitxi edo eraso gitxi, jundira alde horretatik. Nik uste dut gainera, pixka bat gidoia izan dela orain arte ikusi duguna Reala protagonista izaten saiatzen baloiarekin, baina hala ere aurkariak izan du aukera garbiena, ze Gorrotxaren huts horrek bere zelaian De Frutosen aukera garbi bat ekarri du, De Frutosek kanpora bidali du, baina hori hutseta batekoa zen, eta horrela joan alginen atxeden aldira. Orduan, jokoa ez da izan bikaina, eta gero gainera horrelako aukera ikusten badituzu, horrelako gauzak aldira gertatu, ez? Gero, nik ez duguna ulertzen da, Sergio Francisco orain arte uste genuen zela pixka bat, entrenatzaile esperimentala, esan zen eskema aldatzen zuen askotan, jokalari desberdinak erabiltzen zituen, baina lehenengo taldean ez garari hori ikusten, Realean, 4-3-3 bat probatu du, ikusi du ez duela funtzionatu, eta gero, ez ditu beste eskemarik ikusi horrela protagonismo handiarekin, Bai, gainera partidako ezin dituzu zuk epatuzun bezala 2 akats oparitu. Ikusten dugu gola nondik datorren, egisa da partida osoan zehar. Oyarzabalen lehenengo zatiko kontu hori txartel gorriz esan zezakeen, bai edo ez. Baloia atera da, bai ala ez, baina hori ez da kontua. Azkenean corner batetik, Realeko corner batetik etorri da gola. Bataiak hartu du baloia, eta gero ikusten dugu, erdirak eta aurretik dauzela 2 edo 3 jokalari. Realeko linea defentsibo horren aurretik orduan. Hori ezin dugu permititzu, edo behintzat ezin da berri horrek pikatu, azkenean partidaro ari zera horrelako jokaldiren bat oparitzen, eta hau ezin dago lan izan. Ez dago erreakziorik, ez dago gauza desberdinik, jokalariak ez dira saiatzen ere ez, eskemekin apurtzen pixka bat eta atzetik goazenean markagailuan zerbait desberdina bilatzen, eta horrek azkenean eramaten gaitu porrotara behin eta berriro. Eta ez da lehenengo aldia, ze Realak azken 6 partidatan 5 porrota izan ditu, hor daude zenbakiak, gaur ez genuen nahi datuak ekarri, baina horrelakoak ekarri egin behar dira, ze benetan erakusten dute zein den taldearen egoera gaur egun. 5 porrota azken 6 partidatan, 2025ko 3. talde txarrena ligan soilik Mallorca eta Gironaren atzetik. Osea, berez jaisteko egoeran gaude. Bai, jaizteko zifrak dira eta baikorra izatea zinezkoa da momentu honetan. Egisa da Kubo bankioan ustaren erabakizan ikuste ondo inda ondala ez, Gedez entxufauta dau, eta azkenean bigarren zatirako bala hori erreserbatzia ondo onda, baina sartu danean ere ikusi dugu, ez da hola maila ematen, eta agian besteren bateri aukera eman behar diola ez, osea ikusten dugu, nola partida aldatzeko ez tan kapaz Reala. Elektroxoka behar du bai orokorrian eta bai hilda dagoanean. Hau ikusita, ointxe albiste honena paroia datorrela da, osea que 2 aste ditxu Realak berriro aire pixka hartzeko eta aldaketa bat etorri behar baldin bada, etortzeko orain. Horrelako kasuetan, etenaldi bat dagoenean selekzioen arira, erabakiak goiz hartzen dira, zentzua daukaz, azkenean entrenatzaileak aste osoa izango zuen talde berria ezagutzeko eta taldearekin lanean aritzeko, ez dakigu Realak erabaki hori hartuko duen ala ez, baina Sergio Franciscoren kreditua jada espada amaitzen doa, eta hori horrela da. Ez jardunaldi emaitzak ez direlako onak soilik, baizik eta ezer ez delako aldatzen entrenatzailearen
proposamena zelaian ez delako aldatzen, eta egoera txarragoa delako eguna jun eta eguna etorri. Orduan, nik hemen galdera bat botako dizut, zuk uste duzu jendeak jada falta motatzen duela Imanol? Eztabaidagarria dago, Bai, ez lan espero galdera hori, baina egisa esan da, nik uste Imanol agian ez, baina Imanolek transmititzen zuan haserre hori, eta odol bero hori bai. Segisa ikusten genuen, bagian Imanolen azkenengo partiak etziela onenak izan, sistema etzan onena erabaki, zuen erabaki onena hartu, jokatzeko moduan, baina ikusten genuen haserre zeuanean, haserre zeuala eta benetan sentitzen zuala reala. Osea, porrota bakoitzian gaizki itzen zuan lo, eta hori ikusten zen, eta saletuak behintzat hori ikustiak ere, zehoz esaten dizu, baina ezke kasu honetan, ez dugu sentimenturik ikusten, eta sentitzuko du, ez dugu hori esaten nari. Hotzagoa da. Baina hori da, ez du ezer transmititzen. Orduan, bazakit. Zuk, falta motutzu zu? Nik uste dut aldaketa beharrezkoa zela, eta pentsatzen nuen ondo joango zitzaigula. Orain ikusten ari naiz agian ez nen bilela ondo, baina oraindik ez dakigu zer gertatuko den. Hemen galdutzat ematen du Sergio Francisco, eta agian urrengoko 2 jardunaldietan irabazi, eta Aperri Bairek mantentzea erabakitzen du. Ez dakigu zer gertatuko den, bakarrik esan beharra dagoena. Lotxagarria dela gaur gertatu dena, lotxagarria taldea egiten ari dena azken asteetan, azken hilabeteetan, eta benetan orain ez badu aldaketa bat ematen, lortzen, gaizki joango zaigu, eta ez dut nahi sufritu, ez nago horretarako orain momentuan. Ez, igual batzutan gorago ere begiratu behar dugu, ez bakarrik entrenatzailearen tetxora ez. Meloi hori beste egun baten irekiko dugu. Gaurkoa, gaurko hausnarketa hau izan da, ez ditzuk datuak ekarri, bihotzarekin hitz egin dugu gaurko kasuan ere. Osea, hori ikusiko du datorren astean nola datorren, ze benetan oso garrantzitsua da izango da, denboraldiaren abia puntua berriro ere nolakoa den ikusteko. Hori da.